futbolzale guztioi, partiduak hasteko 3 minutu besterik ez dira falta, San Mameseko irudiakor. Zuzenean, baina lehenengo gogoratu dagoeneko 2 partidu bukatu direla, eta Realak irabazi egin diola Racingi, Santanderko taldeari 2 eta 3, eta bestaldetik Espainolek berdindu egin duela huts eta huts bere partiduan. Hortxe daukazu Racinek 2, Realak 3 eta Espainolek huts, Kompostelak huts. Baina norgehiagokak zuzenean haste da doazenez guk bertara joko dugu. Euskal talde batek promozioa jokuan baitauka, San Mamesera joko dugu, Pedro Mari Goikoetxea, une honetatik aurrera, zurea da hitza Txemi Galarrarekin batera, San Mamesen zer gertatzen den komentatzeko. Gure agurrik beroena berriz ere San Mamestik, benetako ordua iritsi da. Atletik eta Raioko jokalariak zelaian daude partiduari ekiteko gertu. Norbaitek idatzi du gaur, 2 taldetako jokalariak katedralean bildu direla errezatzeak hemen ez du balio, golak sartzeak bai ordea, eta horixe izango da 2 taldeen helburua. 11koak zuen ganatuko ditugu bizkor, norbait telebista ikusten berandu zamarrazi bada, jokalariak zeintzuk diran jakin dezan. Atletik dagokionez, Valencia, Estíbariz, Andrinua, Karanka, Larrazabal, Carlos García, Josu Urrutia, Garitano, Guerrero, Etxeberria eta Ziganda. Esan behar da, etxean normalean Kuko Ziganda erabili duela orain arteko partiduetan amorrortu, bolo kanpoko partiduetarako egokiagoa iruditzen zaio Atletikeko entrenatzaileari. Estíbarizek joan den asteburuan ezin izan zuen Anoetan jokatu zigortuta zegoelako, gaur eskuin egala atzekaldean berea izango da. Raio Vallecanori dagokionez, honako 11 gizon hauek aukeratu ditu Fernando Zambrano. Wilfred izango da atean, naiz eta denboraldian zehar partidurik gehienetan Abel izan Madridaren atezaina, Jota izango dugu eskubialdetik, Ezequiel Castillo, Martín González, Gallego, Aquino, Guillerme, Baroja, Barla, Alcázar, gaur ezkerretik jokatu beharko du, Palacio zigortuta dagoelako, eta De Quintana. Gutxi gora bera, jokalariak zelaian nola kokatuko diren, hortxe duzu, Eta sarritan talde honek erabiltzen duen 11koa da. Zan behar da, 2 baja dituela Raiok txartelen erruz, Cortijo eta Palacios, euren lekuak Kota eta Alcázarrek beteko ditu. De Quintana ostea, berriro hasierako 11koan daukagu, zigorra bete ondoren. Hauxe duzue, partidu hau zuzenduko duen gizona. Antzoategi Roka, Valentziarra, sendagileara bizibidez, 40 urte abuztuan beteko ditu, internazionala, 88an egin zuen debuta lehen mailan, eta hauxe izango da ligako 119. partidua berari. Gaur garaiz irten dira zelaira jokalariak, baina 8 puntuan izan arte partidua ez hasteko agindua hartu dute aste honetan bertan epaileek, eta horregaitik jokalariak zai daude, epailea batetik bestera korrika ari da, publiko ere zai, generaleko neskamutil gazteak Atletik animatzen ari dira. Raio Vallecanok ere 1500 sarrera eskatu zituen, baina Atletikek ukatu egin zizkion sarrera horiek. Ez dagoelako segurantza neurri nahikorik Atletikeko eta Raio Vallecanoko jarraitzaileak nahaztuta batera ipintzeko. Eta hor, azpikaldeko lauki horretan, palkoi dagozkion irudiak ikusi ahal izan dituzue, honelako partiduetan gertatzen denez, zelaia ez ezik, palko ere gainezka azaltzen zaigu. Gure erlojuan 8:30 badira, Antzoategi Rokak besoa jaso du, txistua jozteko prest dago, direktibako gehienak hortxe dituzue palkoan, eta baloia jokoan da. Ezequiel Castillok darama aurrerantz baloi hori, eta Julen Guerrerorena izan da aurreneko falta. Zelaia erdian, marraren gainean ia.
Baloia jokoan ipintzeko de Quintana. Eskuini galeran. Kotari, Ezequiel Castillo. Pase atzeran. Martín González. Baroja. Atletiken ibilitako gizona da. Baroja Arabarra. Eta denboraldi ona egindu aurten Rayo Vallecanorekin. Martín González, Osasunan hainbat denboralditan jokatutako gizona. Berriro Baroja. Ander Garitanok ikutu du baloia, baina ez da deriotarra baloi hori beranatzeko gauza izan. De Quintana, Alcázar, benago esan dizugu gaur eskarraldean jokatu beharko duela Alcázarrek, Palacios ez dagoelako. Genar Andrinua. Azken irut partiduetan titular dago Atletiken Andrinua. Kasu batzuetan lesioak eta beste batzuetan zigorrak direla eta. Atletikek Oskar Barrez eta Larraintzar falta ditu gaur. Zigorren ondorioz, Oskar Tabuenka ere ez dago jokatzeko moduan, baina kasu honetan ez txartelen erruz, eta horregatik Andrinuak jokatzea ia derrigorrezkoa. Baloiaz Larrazabal jabetu da, Garitano orain. Garitanok berriro Larrazabali, honek Josu Urrutiari eman dio baloia. Loiukoaren hanketan dago. Andrinua. Tabuenka, markatu, Estibari. Tabuenka lehen aipatu dugu, lesionatuta dagoela. Julen Guerreroren ganazikoan baloi hori, baina oso ondo gurutzatu da Martín González, Josu Urrutia, Kota Guillermeri eman dio, Ezequiel Castillo, berriro Kota Kluse. Andrinuak irriz egin du, baloia ikutu bai, baina besterik ez, eta berriro Andrinua bera jabetu da baloia. Julen Guerreroren pase ona, Joseba Etxeberriaren zat. Joseba Etxeberriak badu areara inguratzeko aukera, erdiraketa, eta Zigandak Langara errematatu du. Baloia ez da oraindik irten. Sekulako aukera Atletikentzat. Joseba Etxeberriaren barnekaldia, Julen Guerrerok emaneko pase ere txapela kentzeko moduko izan da, baina Zigandaren erremateak Langan jo du. Josu Urrutia, pase atzeran, Larrazabalentzat, Ander Garitano gaurrerantz egin nahi du, Kotak falta egin dio, muturrean golpea hartu du deriotarrak, eta Anzategi Rokak jokoa eten egin du. 3. minutuan iritsi da partidunetako aukera bakarra, Atletikentzat aukera oso ona gainera. Jokaldia ezin hobeto Jositakoa izan da. Julen Guerrero hasi du, pasea sakonean Joseba Etxeberriarentzat, honen erdiraketera ondo neurtutakoa, eta Kuko Zigandaren erremateak eskuadran bertan jo duela esan behar. Agian goiztik bera egin beharreko errematea zen hori, Txemi. Behar bada bai, baina, kokatu nahi izan du, jokalari naparrak eta hor, Langan jodu baloi horrek, eta ikusi egin behar nola zutitu den bere aulkitik, Jose Maria Morrorzu, aukera hori ikusi duenean, Kuko Zigandak baloia Langara nola bidali duen ikusi duenean, eta gero momentu batez ere, zutik eratu da eta berri ere eseri nahiko lasa ikusten dugun momentuz, Zurigorrien entrenatzailea. Ander Garitano. Larrazabalek baloia lapikoan ipini dezake, horixe da bere asmoa, baina erdirak eta ez da bat ere txukuna izan. Andrinuak Akin hori aurre hartu dio. Estibari, takonean, Carlos Garziarentzat. Bera baino lehenago iritsi da baloi horretara Barla, eta azkenean alboko zakea Zurigorriek egin beharko dute. Orain arte, ia 5 minutu hauetan, Rayo Vallecanok, ia zelai erditik pasatzeko modurik ere ez du izan. Atletik asko presionatzen ari da. Ziganda area barruan, De Quintanarekin burrukan. De Quintana jabetu da baloiaz. Josu Urrutiak kanpora joaten utzi dio baloiari. Alboko sakea Edu Estibarizek egingo du, bien bitartean Calderonen nobedaderen bat
dagoela iruditzen zaigu, eta ara joko du. Calderonen orain artean behintzat huts eta huts, Atletico Madrid eta Albacete aurrez aurre dira, 5. minutua eta 20 segundu, lehenengo minutu hauetan behintzat, ez da gol aukera nabarmenik izan, egurra bai, bi taldeetako jokalarien artean, larra itxura batetan behintzat, batak besteari, hemen ditzu dugu esateko. Bai, tensio handia dago, ikusten izan zela guztietan tensio handia nabaritzen da, batez ere Madriden karrera gogorrazko, ez du nahi, ez batak eta ez besteak partidu, urtegia aldatzea, eta nik usten dut, tensio horren nabaritzen dela zelaian. Huts eta huts beraz, Atletico Madrid eta Albaceteren arteko partidu honetan, Celta eta Valencia balaidozen jokatzen ari diren norgehiagokan ere, gauzak antzera dira. Ez da golik, baina Celtak baloi bat zutoinean ipini du, hain zuzen ere, 3. minutuan Ratkovicek kornerra atera, eta zuzenean lehenengo zutoinera, gertuko zutoinera joan da baloi hori, Andoni Zubizarretak ez zuenan, espero, egia da, baita ere Valentziak bazuela defentsa zutoin horren alboan, baina, orain artean, titulorako bi partidu hauen artean egon den, jokaldirik garrantzitsuena izan da berriro ere Ratkovic erasoan denean Celta taldean ondo egin dizkin bere defentsari eta falta izango da López Nieto arbitroak alaxe erabaki duelako. 6. minutua dugu hor jokuan 7. Badoa Valencia eta Celta dira. Aurrez aurre Ratkovici egindako falta eta arriskutsua izan daiteke badituelako Celtak buruz ondo errematea egiten duten gizona. Bai, ala da, defensa gaina oso altua dira, buruz ondo joten direnak, eta hemen dago esan berda partidu irikiagoa dela, joko irikiagoa dago, partidu politagoa da, Madriden jokatzen nahi baino joko gehiago dago, eta nik uste dago ja hemen partidu irikia dela. Zuzenean baloi hori, Andoni Zubizarretak ez du ikutzerik izan, ez da golik Albacete eta Atletico Madriden arteko partiduak, ez da golik Celta eta Valentziaren arteko norgehiagokan. San Mameseragoaz berriro. Hemen ere orain arte inork ez du golik sartu, baina hori bai, zurigorriak nagusi dira jokoari dagokionez. Baloia ia une oro Bilboko jokalarien hanketan dago. Dena den, lehenago zuzenean ikusi ahal izan duzuen Zigandaren burukada hori izan da orain arteko aukerarik garbiena. Wilfredek egingo du atzeko sakea, amorrortu serio, baina normalean beti horrela azaltzen zaigu, eta gaur ez dago oraingoz behin aldatzeko arrazoi. Baloiaz Gallego, orain Baroja, Jotaren pasea, Karanka sartu du bere burua, eta baloi hori kanpora bota du. Antza denez, Raio berdinketaren bila etorri da, hori ematen du behintzat. Orain arte Juanjo Valentziaren ate ingurura hurbildu ere ez baitira egin Zambranoren mutilak. Barla, Edu Estibari tekendu dio baloia. Josu Urrutia, Ortega Julen Guerrero, Nazte Haundia, eta azkenean Ezequiel Castillo jabetu da baloi horretan. Josu Urrutia egindako sarre honetan ez da faltarik izan Anzoatek Irrokaren ustez. Ander Garitanoren pasea ondo neurtu bakoa izan da, eta Wilfredek oso errezarratak. De Quintana, atorren denboraldian, beste talderen baten egon daiteken gizona da. Valentziak berak ere, irudienez, jokalari honengan badu interesa. Barla. Baroja. Kota. Fernando Zambrano. Azken partiduetan Raioren entrenatzaile kargua hartu behar izan duen gizona. Badakizu denboraldi hasieran Pedro Mari Zabalta egon zela. Gero Marcos, biak kanpora bota ondoren. Orain Fernando Zambrano hori tokatu zaio, Raio Vallecano salbatzeko lana.
Baloiak kornerrera, lehen aldiz Rayo Vallecanoren aldeko kornerra. Eta honelako jaurtiketetan kontu handia izan beharko dute. Zurigorriek, Aquino benetan maixua delako. Hortzeo, Argentinarren jaurtiketa, ondo sartu du bere burua Larrazabalek, baloia zelaitik kanpo ipini du loiuko mutilak. Barla, Ezequiel Castillo, Jota eta Ezequiel Castillo, Ander Garitanoren sarrera, alboko sakea dela esan du Anzotegi Rokak, eta Larrazabalek ipiniko du baloia jokoa. Josu Urrutia, Andrinua, Estibai, Ziganda lurrera, de Quintanak heldu egin dio, falta bera. Hortzik ikusten izan duzu berriro, de Quintana eta Zigandaren arteko jokaldia. Azkar atera dute Zurigorriek. Erdiraketa oso itxia, Joseba Etxeberriak eginikoa, ezin zuen gauza askoz gehiago egin, Eloi Bartarrak, ez baizuen lekurik. Garankak baloi horri, Valentziaren ganan joaten utzi dio, ez baizen baloi arriskutua. Andrinua, Estibani, Josu Urrutia, Andrinuak Larrazabali, Larrazabalek sakonean Kuko Zigandarentzat. Kuko Zigandak kornera lortu nahi izan du, baina azken momentuan bere hankan jo du baloi horrek, beraz ez dago kornerrik, azteko sakea bai. Wilfredek patxada osoz egingo du ateko sakea. Berdinketa bintzat ona, baina argi dago Zurigorriek behintzat irabazi egin nahi dutela denboraldi txarrau aldenik eta ondoen amaitzeko. Alkazarren alegina alperreko izan da, baloia oso goitik etorri bai zaio. Estibak, Julen Guerrero hori mandu. Julen Guerrero Kasteran, Karankari, Larrazabal, baduleku aurreran joateko. Basea Zigandaren zat, honek kontrolatu, alboko sakea, Atletiken aldekoa dela, esan duan zoategirro. Beste zelai batzuetan zer gertatzen ari den ere ikusteko asmoa daukagu, eta Valladolidko irudia dituzu horiek. Peternatzek sartu du hain zuzen ere Valladolidekoentzat gola, hortxe da jokaldia errepikatuta, 22. gola du Peternatxe, Valladolide bat Betisekuk eta Calderonen Atletico Madrilek ere gola egin du. Atletico Madrilek Manzanaresen beraz bat eta utz dauka markagailua aurretik, hortxe daukazue Jesus Zinikin, gizonik zoriontzunetariko bat eta utz Simeonek egindako gola da. Atletico Madrilek bat, Albacetek utz, 14. minutua Atletico Madrilek titulua eskura dauka, hortzea Argentinarra, bere zalei, Atletico Madrid zalei, behin da berriro eskuak altxatu, aurrera egin dezatela, animatu dezatela, eskatuaz, izan ere, lehenengo ordu laurdena bete aurretik, Atletico Madrilek gaurko helburu nagusietariko bat lortu egin baitu markagailuan aurretik ikintzea. Atletico Madrilek bat, Simeone, Albacetek utz, goazen berriro ere San Mamesen. Hemen oraingoz ez dago golik, beste zelai batzuetan aurrelariek nunbait punteria hobea dute,
Samamesen ez da golik oraingoz. Carlos García jabetu da baloi horrekin. Josu Urrutia berriro Elekitiarra berean kasartu du. Estibarizentzat baloia. Karanka. Ander Garitano. Garitanok aurrerantz jarraitzea erabaki du, pasea eskuine galerantz Estibarizentzat, Estibaritzek baloia lapikon ipini, Martín Gonzálezentzat hori baloi erreza da. Ezequiel Castillo, jokalari argentinarra, Espainolen eta Tenerifen ibilitakoa, baina jatorriz euskalduna. Hortxe da Julen Guerrero. Oso ondo ikusi du Joseba Etxeberria, baina Marrazainari jokoz kanpo zegoela iruditu zaio. Eta agian arrazoia izango du bai Marrazaina. 16 minutu Samamesen Atletikek utz, Rayo Vallecanok utz. Alcázar. Alcázarren baloia Martín Gonzálezentzat. Libero lanak egiten ari da Osasunako jokalari Oia. Alcázar. Carlos García kendu dio baloi hori. Zaragozako irudiak dituzue hauek, La Romareran 18. minutua. Momentu honetan Zaragozak utz eta Real Madridek utz eta penalti jaurtiketa izango dute. Une honetan Arsenio Iglesiasen mutile. UEFA du jokoan Real Madridek, Zaragozak ezer gutxi, Hierro izango da penalti hori jaurtiko duena, hortxe da jaurtiketa eta utz eta bateko gola lortu du. Une honetan, Zaragozan, La Romareran, 14. minutuan, hain zuzen ere, Hierro, Zaragozak utz eta Real Madridek bat penalti. Hierrok sartutako gola, hortxe da jokaldia errepikatuta, penaltia da hori Arsenio Iglesiasen mutilak gaurkoan, kontutan izan azeritarrik gabe ari direla jokatzen 12 egindako penaltia da, Gardia, iku batetan entzalarra. Bai, Gardia izan da, hor txartzen gorria ikatzen zuten baina, bueno, pizka bat kanpora dian. San Mamesen berriz, oraindik golik ez, utz eta utz, Atleti eta Rayo, Pedro Mari. Mameseko irudiak dituzue hor, ez da golik orain artean, baina larran ikusitakoaren arauera bentzat, lehenengo minutuak argi eta gardiak Atletikentzat, kuko zigandak izan duen
gol aukera nabarmenura baloia langara, baina geroztik polikin Raioko mutilak zelai erdian errespetua galtzen, ari zai Atletikoko mutilak. Bai, hori ikusten da. Atleti ondo hasi da, arreskoa sortzen, batez ere Etxeberria oso ondo mobitzen ari da egaletara, eta hortik datorra arresko guztia, esperientzia ate aurrean dago, ziganda hor aurrean ibiltzen da, eta Etxeberria movimentu guztiak egiten. Baina poliki ikusten da Raio bere leku hartu dula, bere oso ona, baina bai atzean nahiko lasai dagoela momentu honetan. Baina nik ez dut momentu zola partida ikusita arazo handiri pasatzeko duzide Atletik. Korner berri bat izango da zurigorrien alde Martin Gonzálezek egin du korner hori eta eskubi aldetik, erasotik aterako dute Atletikekoek. Amorrozuren mutilek hortze irekita kornerra Raioko jokalariek, defentsak baloia urrundu. Zambranoren mutilek behar bada berdinkeratzarekin ez lukete nahikoa izango, eta Tenerifek sartu duen gola ikusteragoaz segidan Sportingen kontra ari da jokatzen Hainkesen taldea, hortxe Pinillak sartutako gola, baloia barrura eta eta batekoa 21. minutuan sartu du Tenerifek gol hori. Aguilerak egindako gola dugu. Eta bat Tenerife aurretik, baina Real Madrid ere aurretik da, gauzak onela, momentu honetan UEFA-ko postua Hainkesen mutilek izango lukete. Hortze jokaldia errepikatuta, pasea barrura, Aguilera bizkor iritsi da, Ablanaren gainetik utzi du baloia, eta bat. Aguilerak gol hori egin, Hainkesen taldea momentu honetan UEFA-an sartuta egongo litzateke. 22. minutua. San Mamesen Atletikek eta Raiok San Mamesen ez dago golik, baina Atletikek beste golaukera paregabe bat izan duela esan behar. Etxeberria atezainaren aurrean bakarrik gelditu da, baina behin baino gehiagotan Elgoibartarrari denboraldi honetan gertatu zaion moduan, ez du gola sartzeko modurik izan. Wilfredek igarri egin baitio Etxeberriari bere asmoa, eta kornerrera bota baitu baloia. Alboko sakea Kotak egingo du. Guillermeri joan egin zaio baloia, beste alboko sake bat, kasu honetan Bilbotarren. Larrazabalek Julen Guerreroren gana. Ez da sake ona izan, eta gero Julen Guerrerok falta egin du. Gallego bota du lurrera Guerrerok. Azkar ebine dute baloi hori jokoan Raiokoek, de Quintanaren pasea egaleran, Kota katzeran, Barojari. Martin Gonzálezek berriro Gasteizko mutilaren zat. Barojak luze. Andrinuak eragozpenik gabe burua sartu. Karankari eman dio, honek Larrazabalentzat. Larrazabalek eskuineko hankaz zelai erdiraino bota du baloia. Hor zigandak jo du buruz. Martin González. Barojak badezpadan Wilfredi. De Quintana. Barla. Josu Urrutia gainditu du Barlak, baina Andrinua ez. Julen Guerrero. Pasea sakonean, oso polita Ander Garitanorentzat. Ander Garitano iritsi da. Erdiratu egin dezake, hortze du erdiraketa. Baloia kornerrera bota du Gallego gaztea. Ikusatu erdiraketa. Eta azkenan Alkazar izan da, el Gallego, baloi hori kornerrera bota duen. Kornerra atera dute zurigorriek, Josu Urrutia jaurti eskerrez, baloia kornerrera Wilfrede. Zurigorriak aukerak sortzen ari dira, baina gola falta dute. Urrutiaren eskerka da, indartua, Wilfredek kornerrera.
Ander Garitanok izango du kornerra ateratzeko ardura. Hortxe da baloia lapikorantz, Wilfreden irteera, Andrinuaren falta egon dela iruditu zaio Anzuategi Rokari. Ez da oso konforme Atletikeko atzelaria. Wilfredek berriro baloia jokoan ipini du. Ander Garitanok sartu du burua. Gero, Tigandak ere bai, Kota, Tiganda jabetu da baloiaz. Josu Urrutiak, Estibaritik. Berriro Lekeitiarra. Josu Urrutiaren pase sakona, Estibarizen gara, Estibarizek erdiratu, behin bakarrik ikutuz, de Quintanak kornerrera. Beste korner bat, baina orain artekoetan, zurigorriek ez dute etekinik atera. Berriro Ander Garitano doa. Korren ateratzera. Palkoa jendez beteta ikusi duzu orune batez. Ordoa, kornere hortik eta Karankak erremate egin eta atzelari batek urrundu du. Larrazabal itorri zaio baloia, Larrazabalen barnekaldia, berriro baloia lapikoran, buruz Martín Gonzálezek urrundu, hortxe da Aquino, Larrazabalen falta, Argentinarra eginiko falta. 27 minutu zabamezen, Atletikek utz, Raiok utz. Eta hor, Aitor Larrazabalek Akinori egin dion falta. Aquino, Karanka berarekin, falta egon da hor. Karankak eginiko falta. Amorrozu eta Patxi Ripodaz. Akinok berak jaurtitzeko toki aproposa izan daiteke. Argentinarra joan da behintzat baloiaren bila. Eta badu zerbaitetarako intentzioa. Hainbat gol sartu ditu falta jaurtiketetan gizon honek. Ez behar bada inguru hortatik. Arearen aurrekaldean ipinitako baloietan da gizonik arriskutuena, baina gogoratu esate baterako azken minutuetan Ballekasen bitalde hori jokatu zuten partiduan, berak lortu zuela bigarren gola eta berdinketa Ballekasko taldearen. Joseba Etxeberria lurrera joan da, Kota ere bai, epaiak ez du faltarik adierazi, oraingoz Raio Vallecanoko jokalaria da itxura baten minik handiena duena, osea bien arteko jokaldia. Eta Masai emaileari eta sendagileari sartzeko agindua eman die Anzuategi Roka. Itxura baten mina handia du Kotak, oraingoz ez dago jokatzeko moduan, eta hemen jokoa etenda dagoenez, ea Calderonen zer gertatzen ari den. Calderonen Atletico Madrid bat eta hutsa izaio irabazten Albaceteri, gola Simeonek egin du, eta garaipen honien zer, benbeneko garaipen honien zer dintzat, Atletico Madrid gaurkoan txapeldun izango litzateke 90. minutira hola iritsi ezkero. Hobeto ari da jokatzen Atletico Madrid, baina Linak izan du aukera bat Albaceten alde,
esku errematea behar bezala egin, eta itxura batetan behintzat bat eta gut. Galtzen ari denetik, Iñaki Saezen mutilek erasora gogorrago jo dute ezkeraldetik erdiraketa, ez da behar bezalako erdiraketa izan ordean, eta kornerra izango da. Laugarrena, partidu honetan, Atletico Madrid eta Albaceteren arteko norgehiagoka honetan, Caminero ikusi du baloi hori, eta López selekzioan zerren lekua hartu duen madrileñoa hor lehenengo zutonean defentsa. Molinak eskuekin baloia lasai-lasai hartu bat eta utz. Manzanarezen Atletico Madrid momentu honetan txapeldun izango litzateke. Balaidoseko irudiak ditugu hauek, Zeltak utz, Valentziak utz, eta Juanan Larrañaga hobeto ari da jokatzen Zelta partidunez. Bai, asko hobeto ari da, nik uste dut Valentzia urduri dagoela. Bigarren gola lortu dute Atletico Madrilekoek Manzanarezen, hortxe irudietan Gil gustora kikok egin du. 31. minutuan Atletico Madrilen bigarren gola hau, 2-0 beraz. Atletico Madrid Albaceterik irabazten 31. minutua da Gil. Gustora, posez, izan ere 2-0 emaitza honekin, oso zaila izango baita orain Atletico Madrilek partidua galtzea, berdinketaren eizkoa luke titulua irabazteko zoramena. Manzanarezen, Molina bera gustora, Albaceten jokatutakoa da mutili hau. Gainera, eta itxura batetan Atletico Madrilek gaurkoan dobletea lortuko du. Kopa irabazi zuten, Barcelonaren kontra orduan, eta liga ere eskura dute. Hortxe da Kiko, baloia nondi datorren begiratu, eta defentsaren utza, Tomasen utza aprobetxatuz, Klodnikov egun gaur Albazeteko atezen titularra den errusiarra gainditu egin du, 32. minutuan Manzanarezen Atletico Madridek 2 golak Simeonek eta Kikok, Albacetek utz. Goazen berriro ere San Mamesera. Eta San Mamesen aurreneko txartela Rayo Vallecanoko jokalari horrentzat. Sekulako ostikada eman baitio Aitor Larrazabali. Ikusten Zarrera gogorra, atzerikara eginikoa, eta txartela kotaren. 33. minutuan gertatu da hori. Emaitzari dagokionez, lehengo moduan. Guztean da markara joa, Josu Urrutiaren pasea ez da ona izan, Ander Garitanok eskuineran tirekidu jokoa, Estibalizek pase sakona oso ondo eman dio Etxeberriari, baina bikain gurutzatu da de Quintana. Alboko sakea Estibalizentan. Estibalizek atera, Carlos García, Guillerme orain, Guillerme aurrera jarraitzen du, Josu Urrutiaren zarrera gaindituz, Ezequiel Castillo, Martín González. Kotaren pasea, Aquino dagoen ingurura. Andrinuak sartu du bere burua, Josu Urrutiak hanka, Anzoategi Rokak jarraitzeko zandu. Zuko Ziganda. Larrazabal. Josu Urrutia. Andrinuak. Josu Urrutiari. Honek Estibalizen gana. Estibalizek berriro Josu Urrutiari. Garitano dago eskerraldean bakarrik. Berriotarrak baloia Lapikoran, Julen Guerrero ez da heldu, Martín González bai, Guillerme orain. Brasildarrak itxaron. Botak Ezequiel Castilloren hanketan lagadu baloia. Argentinarra. Barlarekin jokatu nahi izan du, Julen Guerrero harrapatu du baloi hori, Eduardo Estibaliz. Berriro Julen Guerrero. Pasea sakonean, Joseba Etxebarriaren zen, baina aurre hartu dio de Quintana.
Joseba Etxeberria. Garitano. Tiganda barnekaldi egin nahi. Ez dio telekurik usten. Erdiratu. Etxeberriak ikutu egin du. Julen Guerrero ez da iritsi. Kornerra eskatzen ari dira zurigorriak, baina nik uste ez dutela arrazoi. Ikurizatu da. Tigandaren erdiraketa. Agian Raioko jokalarien batengan joko zuen baloi horrek, baina oso zaila da hori jakitea. Errepikaldi eta guzti ere zalantza ditugu. Txemi Galarraga, hor, Txemi Galarraga ekin itzaiteko asmoa genuen, baina Valladolid zen beste golen bat dago. Peternacek sartu duen zuzen ere hortxe irudietan berriro ere. Valladolideko aurrelariak egindakoa 23. gola du. Aurtengo denboraldi horretan, hori da hori, eskubiko hanka behar bezala sartzea, bitaut Valladolid Betisi irabazten, eta hola amaituko balitza Valladolidek ez dute promozioa jokatuko. Bagoaz berriro ere San Mamesek. Hemen ez dago goli. Naiz eta Atletikek aukera onak izan, ez dago golik. Eta ez dakit, Txemi Galarraga hor behean, zelaian, urduritasuna azaltzen hasi den ala ez? Partiduak aurrera egin duen neurrian, bai, ze egundoko aukerak izan ditu talde zurigorriak, eta orain arte ez du golik egin, orain erasoan Raio berriz, ikus dezagun zer egiten duten Zambranoren munteiak, azkenean jaurti duena Barla izan da, nagusi Juanjo Valentzia, eta esan bezala, bai, jendea poliki gero eta urduriago, aukera zoragarriak izan ditu lehen zati honetan, batez ere Kuko Zigandaren bitartez eta Joseba Etxeberriaren bitartez Atletikek, baina ezin golik lortu. Nagusi jokoan, nagusi zelaian, gutxitan egin ahal izan du erasoan Raio Vallecanok, baina momentuz utz eta utzeko berdinketa hori dugu, eta urduri baita Jose Mari amorrotu jadanik, zutik ez da zertarako esertzen. Raioko jokalarien hanketan dago orain baloia, Guillerme Cáceran, Hortxela Alcázar, Brasildarrari Josu Urrutiak endu di baloia, Kuko Ziganda orain, Julen Guerrero, Carlos Garziari, hau erori eginda, baina baloia jabetzeko gauza izan da, dena den pasean ez da ondo hori, eta orain, aukera paregabea Kinok izan dezake, oso ondo hartu dio aurrea Juanjo Valentzia. Jokoz kanpo zegoela esaten ari dira Atletikeko jokalariak, baina Marrazainak ez du banderari jaso, Anzategi Rokak normala denez ez du ezer adierazi, eta gizon honi kontrola egiterakoan baloia pizka bat joan egin zaiolako, bestela Juanjo Valentzia esen iritsiko. 38. minutuan beraz, Raioren abisua. Eta irudi honetan oso zaila da esatea jokoz kanpo zegoen ala ez, baina baliteke bere pozizioa legezko izatea. Bien bitartean, Barla lurrean egonda pizka baten, min hartuta, Hortxela berriro Aquino. Baloiaz, Ziganda jabetu da zelai erdian. Guerrero. Larrazabalek indartzu aurreran. Horte Quintana nagusitu da. Buruz, Wilfredi emanez. Golak behin eta berriz aipatu ditugu. Beste zelai batzuetan badaude, hemenez. Eta estadistikei gainbegiratu emanezkero ez da harritzekoa. Atletikek denboraldi honetan 51 gol baino ez ditu sartu. Beraz, partiduko bat oraingoz, 52. partiduak gaur jokatzen ari direna baita. Hori errenta eskaza da. Raio Vallecano aukerak ere gol gehiago sartu dituela izan behar, 56, hori bai, jaso ere askoz gehiago. 54 jaso ditu Atletikek, 72 Raio Vallecano. Albacete eta Salamanca bakarrik dira, Raio baino gol gehiago hartu jaso duten taldea. 5 minutu baino ez lehen zatia amaitzeko, Estibarizek aurrerantz eraman nahi du baloia, Josu Urrutiari eman dio, Ander Garitano orain,
Larrazabalek ez dakiz zer egin, Josu Urrutiari, Raio atzekalde hortan oso ondo kokatuta dago, Estibariz, Josu Urrutia berriro, Carlos García den erdiak eta Baloia kornerrean. Gizon asko egin ditu bere are inguruan Fernando Zambrano eta tokirik, zirrikiturik guztiezik, zurigorri asko kostatzen zaie gola jartu. Atletikeko direktiba osoa daukagu hor, ez dute ia inor falta denik, Raio Vallecanoko presidenta den Teresa Ribeiro hor dago, Bizkaiko aldu nagusia den Josu Bergara ere bai, Ortuondo alkatea, eta abar. Wilfrede Bukabile zurrundu du, Julen Guerrero jaurti, jende artera. Berrogeita bat minutu terdi. Raio Vallecanok ez du gauza hundirik erakutsi lehen zatian, baina behintzat atzekaldean ondo ari da talde madrildarra eta bada zerbait. Garanka, Jota, Guillermo, Baroja enpasea, Akinorentzat. Eta Jota iritsi baino lehen, Baloia zelaitik kanpo zegoen, naiz eta atzelari txiki hau azarretan. Ander Garitano zer egin nahi zuen jakite ez karreza, Ezequiel Castillo jabetu da Baloiaz, Garanka, bultakada eman dior Larrazabali Ezequiel Castillo, eta horixe da, Anzoategi Rokak adierazi du. Bultakada nabarmen. Estibari, jokoan asko sartzen ari da Gasteizko. Gracias, sakonean Carlos Garciaren. Quintanak Alcázarrekin jokatu nahi izan du, baina Baloia kanpora botatzea besterik ez du. Etxeberria erdiratu. Buruz. Baroja. Orain Barla. Josu Urrutiarekin. Josu Urrutia jabetu da Baloiaz. Ander Garitano. Arrazabal, laguntzera. Julen Guerrero. Garankak, Estibariz. Andrinua. Josu Urrutiarekin jokatu nahi izan du Andrinuak. Empate ez da hona izan. Lehen zationetako azken minutura. Iritsiko gara segundo gutxi barru. Eta badirudi, golik ikusi gabe agortuko zaizkigula aurreneko 45 hau. Julen Guerrero. Estibariz. Josu Urrutia. Garitano. Garitanok. Eskuinez. Estu jaurti. Estibariz eman dio. Estibarizek erdiratu. Ziganda ez da iritsi. Garitanoren ganadoa baloi hori. Honek atzeran. Larrazabalentzat. Larrazabalek. Sakonean Kuko Zigandari. Kuko Zigandak. Hor oso zailu zerbait egitea. Lortu du. Kuko Zigandak eta Etxeberriak elkarri traba eta oztopo egin diotela iruditzen zait. Martín Gonzálezek bota du baloi hori kanpora. Kanpora esaten ari ginen, baina ez du marra gainditu. Andrinua. Larrazabalek sakonean Kuko Zigandari. Kuko Zigandaren barrekaldia. Gola da, bitartean, Balaiozen Valencia sartu du. Gola, Peja Mijatovic sartu du utz eta batekoa hortze irudietan Peja Mijatovic dudarik gabe. Aurtengo denboraldian, estatuko ligan izan den, goleatzailerik onena Mijatovicek utz eta batekoa 45. minutuan. Jokaldi hori ari zarete ikusten behin da berriro,
baina bitartean Sevillak bat eta utzekoa sartu dio Salamankari, zeinek eta Davor Zuckerrek egin du gola. Hauxe ere, 45. minutuan, Davor Zucker Kroaziako selekzioarekin zegoen, abioi pribatu batetan ekarri dute bertatik, eta ara, lehenengo bularrez gelditu, eta ezkerrez sartu dio Salamankako atezainari bat eta utzekoa Davor Zuckerrek. Sevillak bat eta utz momentu honetan Salamankari irabazi, San Mamesen amaitu berri da lehenengo zatia, Pedro Mai. Oraintxe bertan amaitu da eta golik gabe. Beste leku guztietan golak ikusi izan ditugu, hemenez. Aukerarik onenak Atletikenak, zurigorriek zertxo bai gehiago merezi izan dute, baina golak sartzeko baloia barrura bota behar da, eta hori ez dute egin. Ez dakit Txemi Galarragak zelaian norbaitekin izaitzeko modurik du. Mesedegarri izango litzateke, edo izan behar luke bentzat. Atletiki dagokionez, lehen zatiko gizon berberak daude zelaian, eta Raio taldean ere ez dut nik behintzat jokalari berririk ikusten. Epaiek hartutako beste agindutariko bat, zera da, atsedenaldiak 15 minutuko iraupena izan behar duela, eta hori zehaz-meaz betetzen ari da Anzoategi Rota. Oraindik minutu bat edo bi falta dira bigarren zatia hasteko. Beraz, gauzak orain daude moduan amaitu ezkero, Atletico Madrid izango litzateke txapeldun, beste alde batetik UEFA Tenerife jokatuko lukete, eta promozioa Rayo Vallecanok eta Albacetek jokatuko lukete. Hortxe duzuen lehen, behin eta berriz aipatu dugun aukera. Joseba Etxeberria bakarrik Wilfreden aurrean, baina beste behingoz ere, utz egin du Atletikeko aurrelariak. Josu Urrutiaren pase neurtua oso ona, baina Joseba Etxeberriak ez du baloia barrura botatzen asmatu. Horixe da, mutil honek duen akats haundietariko bat, eta lan haundiak egin beharko ditu hori zuzen. Oraindik gaztea da, 18 urte besterik ez, eta badu ikasteko aukera. Bigarren zati honetan Atletikeko ekipiniko dute baloia jokoa. Epaile erlojuari begira dago. Oraintxe bat. Naranjak indartzu aurrera. Baloia Carlos García etorri zaio. Estibaniz en pasea txarra. Aquino. Barladoa Estibanizekin batera harineketan. Gasteiztarra ondo harrapatu du baloia, baina pasean ez da oso txukun ibili. Eta Baroja izan da azkenean kanpora bota du. Oso azkar atera dute zurigorriek, Quintanak sartu du bere hanka, Julen Guerrerori baloia iritsi baino lehen. Estibanizen esku egongo da alboko sakea. Joseba Etxeberria, baloia gelditzeko gauza ez da izan. Orain, Andrinua, buruz, oso ondo, Juanjo Valentziaren zan. Atezain Donostiarrak, indartu egin duzakea. Zigandak Kotaren falta jaso du. Baitutik buruaren atzekaldean kolpe eman diola. Baita bat ere normala, Zigandari saltatzerakoan hain errez baloia kentzea Kota bezalako jokalari txiki bat. Josu Urrutiak epiniko du baloia jokoan, oraintxe. Zigandari emanez, Ander Garitano. Garitano ezin izan da aurrean jarraitu, baina Gijonen gola dago, beraz, Tenerifek sartu du bai, gola utz eta bikoa hain zuzen ere Jupp Heynckesek behin eta berriro esan du denboraldi honen amaieran seguru sartuko zirela. UEFAn hortxe Pinillak urrunetik jaurti buruzatu egin du baloia korner urtera horretan, hablan edo ketzeukan hor zerreginik, utz eta bi momentu honetan Tenerife aurretik, Sportingek utz, Tenerifek bi Aguilera eta Pinilla bi goleatzaileak,
Tenerife UEFAn egongo litzateke datorren urtean. Bigarren minutua pasatzen San Mamesen, Pedro Mari. Hemen UEFA ez dago jokoan promozioa baizik, nahiago genuke bestela baliz. Ander Garitano kornerra aterako du. Raiokoek eragozpenik gabe urrundu dute arriskua, eta gero hor Guillermek falta egin dio Aitor Karankari, gasteiztarrak aurrea hartu dio Brasilgo jokalariari, eta honek bultzakada baten bidez bere ganatu du balon. Aitor Larrazabal, Josu Urrutia. Urrutiaren pase sakona, Julen Guerrero katera egin behar izan du baloia kanporan, eta gero Raiokoek patxada handiz urrundu dute arriskua, baina berriro Carlos Garziari esker, zurigorrien hanketan dago baloia. Hortzia da Durangarra. Guerrero, Urrutia, Estibariz, asko ikutzen ari dira baloia atletikekoak, baina sarritan sakontasunik gabe. Josu Urrutia, Ander Garitano ez da heldu pase horretara. Kota Cruze indartzu, sakonean, Akinorentzat. Akinori falta egin dio Aitor Karanka. Oso bizkor, ipini dute baloia jokoan Raiokoek, Andreinua eta Guillerme. Ikuste baloia kanpora irten da zegoela, naste handia, azkenean Andreinuak berak urrundu du, baina oraindik arriskua era bat ez da urrundu, orain bai. Ander Garitano gozondo eraman baitu baloia bi aurrera. Larrazabalek Julen Guerrero entzat. Julen Guerrero bestinaletik Carlos García dauka. Pasea ez da oso kokorea izan. Carlos García zeregin ezean, atzeran ez dute konfiantzari zurigorriek. Horixe da gaurko areriorik handiena. Urduri zabiltza, Artega ezin egonez. Ez dutalarri Wilfred, baina nola edola urrundu du. Ezequiel Castillo, Baroja. Barojaren pasea. Gallegorentzat. Gallego katera. Ezequiel Castillo. Ezequiel Castillo, Barlarekin jokatu du. Aquino, berriro Ezequiel Castillo. Andrinua katera du baloia ingurutik. Eta Sevillak berriro ere beste gol bat egin du. Oraingo honetan Zukerrek, hori da hori, agur behar bezala esatea. Kroaziarra selekzioarekin zegoen, ekarri egin dute, etorri egin da, datorren urtean Real Madrilen egongo da Davor Zuker, moiak pasea eman, Zukerrek burua jaso, kinua egin, eta utz eta bikoa sartu du, ondo Zuker, ondo Sevilla, Salamankari, bi eta utz irabaziz momentu honetan, Sevillakoek promozioari agur esango diote, itxura batetan, Zeini eta Davor Zukerri esker. San Mamesera berriro ere, Pedro Mari. Hemen Larrazabalek luze jokatu du Guerrerorentzat. Esan behar da, lehentxoago Portugaletekoari txartel horia atera diola epaile. Wilfredek urrundu beharko du. Josu Urrutia. Eta Legitiarra. Ez dut alarri, baina baloia jabeteko gauza izan da. Berriro ere Wilfreden lana. Ostikoz, eraitik kanpo ipini du baloia atezain Nigeriar. Beste alboko sake bat, Zurigorrientzat. 6 minutu bigarren zatia. Oraindik ez dugu golik. Eta Fernando Zambrano, Raioko entrenatzaileak, bere ordezko jokalari guztiak, pelotzarik eta egiten jarri ditu. Erdiraketa oso ona, eta Julen Guerreroen erremate ez ordea, bigarrenean saiatu da, oraingo honetan ere kanpora. Erdiraketa Estibarizena oso ona, Julen Guerreroen errematea ez da hain ona izan, ikus dezagun, hortzi duzue, eskerrez jaurti du, baina atzelari batek urrundu du. Beste aukera bat Zurigorrientzat, bitan ere saiatu da Julen Guerrero,
baina oraingoz ez du Wilfreden artean baloia ipintzerik lortu. Publikoa jotake etxeko taldea animatzen ari da. Alde hortatik, zurigorriek ez dute kejarik izango. Tomamesia beteta dago gainera. Carlos García, Etxeberria, Estibari, berriro Carlos García, lokartu eginda Durangarra, Ezequiel Castillo, Josu Urrutia, Estibari, Estibari zen pasea, alden modukoa izan da. Aquino, Barojari, Andre Gaitano kendu dio baloia, Joseba Etxeberria burrukan, baina Raioko 3 gizon ditu horren guruan. Ez da bat ere testuiatzen atzekaldean, Fernando Zambrano entzat. Laranka. Eta Guillermek berak bota du baloiori kanpora. Zer duzu, Raioko goiegilerik onenetarikoa da. Guillerme, nahiz eta denboraldi honetan partido askorik ez jokatu. Alde batetik lesionatuta egon delako eta beste alde batetik entrenatzaile aldaketekin batzutan ordezkoen aulkian egon dela. Orcedo a Baroja. Ezequiel Castillo. Baroja. Oso ondo mugitu dute hor baloia Raiokoek. Josu Urrutia. Karanka. Garitano eta Gallego. Estibari. Hau da, urduritasuna. Zurigorriek erakusten duten. De Quintana. Orain aukera Atletikek, Joseba Etxeberria bakarrik atezainaren aurrean, Kuko Zigandari eman dio orain bai. Kuko Zigandaren gola 9. minutua. Bera jaurtitzen ez da ausartu, Zigandari eman dio, eta Zigandak bai, hori ezin zezakeen utzegin Nafarrak. Zer reakzio egonda, hor behekaldean. Zer nolako jauzi eman duen Jose Maria Morrautuk, ikusi duenean Kuko Ziganda hor bakarrik eratzen zela ate aurrean, Wilfred erabat gaindituta, baloia barrura, bat eta utxekoa, egin du orain arte meriturik Atletikek beste golen bat ere lortzeko, baina bueno, azkenean hainbeste lan egin eta gero, hainbeste urduritasun igaro eta gero, gol hori ailegatu da. Palkoko irudiek ikusi dituzu aurrune batez, badirudi palkoan lasaitasuna dela nagusi, Kuko Ziganda postez gainezka, gola balia hondikoa da, jokoz kanpo ote zegoen Etxeberria, ez dakit, irudi hau ez da egokiena hori ikusteko, behintzat, azkenengo pasea Etxeberriak Zigandari eman dionean, hor ez zegoen jokoz kanpoko posiziori. Aurre, ez dakit, ez naiz ausartuko esaten. Kota. Hau da, jaia zamamezen, Pedro Mari. Bai, orain bi hiru denboraldi Atletikek UEFA lortu zuen Teneriferen aurkako partidu ura datorkit gogora, naiz eta gaurkoa lorpen oso handia ez izan. Raiorentzat aukera, jaurtik eta Zutoinaren ondotik kanpora, baina saiatzea erabaki du Gallego, Alkazarra, barkatu. Eta berotze ariketak egiten Pedro Mari, Atletikeko ordezko jokalari guztiak, Galdames, Jon Andoni Goikoetxea, Ernesto Valverde eta Pitxor Arkiza. Berriro aukera Zurigorriek izan dezakete, Joseba Etxeberriaren zata baloia. Kornerra. Elgoi Bartarra lurrean dagoen arren, ez dago faltarik, Raio Vallecanoko azelariak garbi ikutu baitu baloia.
ondoko marrati botatzeko. Ordu zuen errepikaldia. Quintanak baloia jotu. Eta ateko marratik irten denez, kornerra da zuri-gorria. Ordua, kornerri aurtiketan, haste handia area barruan, Carlos García jabetu da baloia, Josu Urrutiari eman dio, Josu Urrutiak berriro jokoa eskuinean direki nahi izan du, baina bere ustel gertatu zaio. Barla. Beste gol bat izan da Sevillan eta hat-tricka lortu dagoeneko gizon horrek, Davor Sukerrek. Hori da hori, gol pusta, txapela kentzeko modukoa, egundoko gola hirugarrena. Davor Sukerrek lehengoan bere kamisetak banatu zituen arra, zer egin beharko du gaurkoan 3 gol sartu ostean, da Sevilla promoziotik aldendu ostean. Ez dakiz egin beharko du, egia da, direktibak inbertu duten dirua hau honeak hartzen, ondo ipinita dagoela, ez? Erakutsi maila 3 gol sartu ditu eta Sevillak posiziotik atera dira. Berak Sevillatik agurzateko modurik onena da. 3 eta huts, Sánchez Pizjuanen, Sevilla irabazten 3 gola hat-tricka Davor Sukerrek egin ditu, berriro ere, bagoaz, Atletiken partida ikustera 1 eta huts, momentu honetan Atleti kanpoan ledoke promoziotik eta Rayo Vallecanok eta Albacete jokatuko lukete bigarren amailera jaisteko promozio. Ander Garitan hori falta egin diote honetan bertan, 14 minutu agortu dituzte dagoeneko Rayo eta Atletikeko jokalariek. Hemen, Bilafaiek egin du berri. Sevilla. Bai, alaxe da, 3 eta 1 Bilafaiek egindako gola da, hortze goizik bera behar den bezala errematea buruz egin, dagoeneko 15 minutua badute Sánchez Pizjuanen 3 eta 1, baina emaitzean Salamankak berdintzea edo gutxitzea lortu duenaren diferentziari, berdintzea ez, gutxitzea, dena den Sevilla promoziotik libre. Atletik ezalazi. Atletikek beste aukera bat orain, Julen Guerrero lurrera, Wilfredek golpea eman dio Portugaletekoari, nahi gabe izan da edozi modutan, eta lehentxoago sekulako jaurtiketa egin du Carlos Garcíak, eta Wilfreden erantzun ere oso ona izan da. Ea jokaldi hau ikusteko modurik daukagun, hortxe duzuen. Carlos Garcíaren jaurtiketa, Wilfredek ondo erantzun dio, eta gero Julen Guerrero eta Wilfreden arteko jokaldia etorri da. Portugaletekoa zutitu da, hemen ez da ezer gertatzen. Eta Zamamesetik Calderonera. Izan ere, Albaceteko atezainak hortxe sekulako jokaldia, geldialdia egin baitu, baina gero itxura batetan behintzat min hartu du gaur lehenengoz titular modura zelaian den Prodniko, Albaceteko atezaina. CSK Moskutik etorritakoa azken 2 hilabeteetan zai egon da, eta falta nabarmena da itxura batetan behintzat larra. Bai, zeulako bilikita egin du, eta horre hankazartzen da batik Madrid jokalaria eta artein baten, falta nabarmena. Dena den, Atletico Madrid irabazten ari da 2 eta huts, eta titulu eurena da horregatik giro hori. Samamesen ere, giroa geroz eta hobea da, Atletikek agur esango diolako promozioari orain bentzat, eta 1 eta huts irabazten ari delako, Pedro Mari. Samamesen lehenko moduan jarraitzen dugu. Atletik nagusi jokoan eta markagailuan. Rayo Vallecanok emaitza honekin, eta beste partiduak nola doazen jakinda, arriskatu egin beharko du, bestela promozioa jokatu beharko dute Rayokoek eta Madrildarrek promozioan maila galtzea zer den badakite. Orain denboraldi batzuk horixe gertatu baizitzaion talde honi Kompostelaren aurka. Julen Guerrero Carlos Garcíarekin jokatu nahi izan du, ez dira biak elkarrekin ondo moldatu, Ezequiel Castillo antolatu nahi du orain Kontrarazoa. Argentinarrak Barojari eman dio, Baroja ez da ondo ibili, Julen Guerrero Kontrarazoa. Iganda eta Joseba Etxeberria laguntzeko prest.
Julen Guerrero ezin hobeto aldatu du jokoa Ander Garitanorentzat. Garitanok erdira, ondo atera dute Raiokoek baloia inguru hortatik. Beriotarraren erdiraketa erreza eta aurrez ikusitakoa izan baita. Eta Fernando Zambranok bere egingo du bere lehendabiziko aldaketa jadanik zelairatzeko prest Onesimo dugu. Harri-harria da, Onesimo bezalako jokalari bat ordezkoen aulkian izatea. Baina kanpoko partiduetarako ez zaio nunbait Fernando Zambrano hori egokia irudituko, dena den gizon arriskutua da, eta edozein momentutan partidu bat erabaki dezaketen horietako. Ziganda, Carlos Garziari eman dio baloia, honek Julen Guerrero hori utzi. Julen Guerrero gezak izar egin, eta horrelako eta normalean baloia galtzea izatzen da errezena, gero berak egin du falta. Gauzak unenetan nola dauden ikusita, Atletico Madrid izango litzateke txapeldun, UEFA Tenerife jokatuko luke, eta promozioa Albacetek eta Rayo. Orain txekingo du bere lehen aldaketa Raio Vallecanok zelairatzeko prest Onesimo, eta dirudienez Gallegoren ordez zelairatuko du hain zuzen ere Raio Vallecanoko Onesimo jokalaria Fernando Zambranok. Gallego jokalari gaztea badoa, eta Onesimo zelairatuko. Kontuz gizon honekin, trebea da, eta gainera asko dakien horietakoa. Ezequiel Castillo. Ortega Onesimo. Barla, Baroja jaurti, zuzenean kanpora. Baloia ondo azintzen duen mutila da, Baroja. 26 urte ditu eta denboraldi honetan 2 gol sartu ditu. Penalti eta falta jaurtiketetan, maixu dugu Gasteizko jokalari. Hain bat taldetan ebilitakoa, Atletiken urte batzuk eman zituen, gero Gernikan, Lemoan, Huelbako Rekreatibon, eta gaur egun Raio, berriro palkoa. Bi presidenteak, Josu Bergara, diputaziokoa, beste direktibako batzuk ere bai, Guillerme entzat aukera, berdinketa Barlak, jokoz kanpo zegoela eskatzen ari dira Atletikekoak, baina epaileak ez die jaramonik egin. Berdinketa Barlak, Guillermek emandako pase horretan, jokaldia berriro ikusteko modukoa da. Barlak berdinketa lortu du ikus dezagun. Oso zaila da jakitea, baina balitzeki jokoz kanpo egote. Beste errepikaldi bat daukagun, hori ez, horrek ez digu balio, Estibariz osondo gainditu du Guillerme. Gero pasea Barlarentzat, eta hau bakarri zegoen bigarren zuten. Ikusiko dugu, Zurigorriengan zer nolako eragina duen gol honek. Hortxe dago, Guillermeren barnekaldia, eta Barlak barrura. Lehenengo goleko jokaldiaren oso antzerako jokaldia da, eta zaila dezatea jokoz kanpoko posizioa dagoen ala ez. Juanjo Valencia. Buruz de Quintana. Carlos García ere bere buru oso ondo sartu du. Barojari etorri zaio baloia. Barojak eskerrean. Alcázarri. Onesimo daukoaren baloia. Guillermo. Andrinuak bikain sartu du bere burua. Martín González. Kotaren pase arearan. Andrinuak urrundu du. Carlos García. Joseba Etxeberriari jokoz kanpo ustu zamar. Hortze duzu espasea, eta badirudi marrazainak asmatu egin duen.
22 minutu bigarren zatian, Atletikek bat, Rayo Vallecano bat. Oraindik hemen, ez dago ezer erabakita. Baita hau, zurigorrientzat, ez da txan. Ander Garitano. Bi gizon gainditu ditu. Eta Kotari txartela, bigarrena izango da. Guztiz okerrez bagaude. Beraz, kanpora botako du Kota Anzuategi Rosa. Bigarren txartel horia da Raioko jokalarian entzat eta jokalari bat gutxiagoz geratuko da honen bestez beraz. Talde Madrildarra aurrean jarritzaio Ander Garitan hori, ez du ezertxore jakina izan baloiarekin, eta falta nabarmena egin dio Derioko jokalariari. Horrelaxe iruditu zaio Anzuategi Roca epaile Valentziarrari, ez du honek zalantzarik izan txartel hori erakusterakoan, bigarrena eta honen bestez jokalari bat gutxiagoz geratzen da Rayo Vallecano taldea. Hortxe ikusi duzue Kota alde egiten, eta orain Atletikek jokalari kopuruari dagokion ezbenipen daukan nagusitasuna aprobetxatu beharko du. Etxeberria area barruan buruz jo du, baloia Wilfreden hanketaraino etorri da, astiro. Onésimo, Andrino berarekin. Andrinoak eginiko falta ikusi du. Onésimoren jokaldia, azkar atera du. Onésimo baloia eta kornerrera bota du Karanka. Zurigorria protestatzen ari dira, baloia beharrezan lekutik ipini duelako jokoan gizon honek, Onésimok, baina Anzuategi Rocak baliagarritzat eman du, urte duzu, gaina ez dakit, geldi zegoen ere baloia. Aurrez eda ipatu dugu Onésimok dena dakiela, oraindik jokalari gazte zamarra denarren, 26 urte baino ez, makina bat urte daramatza lehen mailan, eta mutila hau engainatzea oso zaila. Etxeberria. Alcázar jabetu da baloia, orain eskuinaldean dago Alcázar, Kotaren toki hori, betezeko. Quintana. Quintanari falta egin dioten arren, Onésimok dauka orain baloia, eta beste falta bat, Julen Guerrerok eginikoa. Kontuz gizon honekin. Onésimok bereak eta bi egin bai ditzake partidu honetan. Hortze duzu. Nik uste Julen Guerrerok hanka sartu baino lehenago, ia etzanda zegoela Onésimo. Julen Guerrerok lehendik txartel batzu, beraz, kontu ondiz ibili beharko du. Eta Raioko ordezko jokalariek eta hor aulkian esebita daudenek, bigarren txartel hori eskatzen zuten. Ikus dezagun zer gertatzen den falta jortiketa honetan, Pedro Mari. Andrinoak sartu du bere burua baloia aldentzeko, Julen Guerrero Alcázarrekin, utz egin du Portugaletekoak, ez dago fin, denboraldi osoan bezala. Alcázar. Onésimo, behin eskerretik, behin eskuinetik. Hortze doa Onésimo. Eta kornerra lortu du bere taldearen. Argi dago Raio gola sartu denetik, talde Madrildarra nagusi dela zelaian, Txemi. Horrela da bai, eta gogoratu jokalari bat gutxiagoz dagoela talde Madrildarra, eta hain zuzen ere, Kota daukatzen neure aldamenean, eta korner horren ondorioz, behar bada berarekin hitz batzuk edukitzea egitea berarekin pixkantua komenigarri izango litzateke. Hortze doa, korner jaltik eta inor ez du baloi hori ikutu eta beste puntotik irten. Sufritu egin beharko dute zurigorriek, falta diren minutu hauetan. Bigarren zatiko 26 iritsi gara. Aritanok indartzu aurrean. Martín González zegoen hor, antekaldean. Orain Larraza balek Julen Guerrerori. Raioko hiru jokalari inguratu zaizkio. Estibari, Carlos García. Partidua erabat nahazita dago, korapilatuta. Inork ez dauka baloiaren jabetza argirik. Eta urduritasuna nabaria.
Edu Estiban. Oye, ven aquí, Alboko sakea. Ez da baloia kanpora irten, erdiak eta Estibanizek, orain bai, orain korner. Laizter Bitxon Alkiza zelairatzeko asmoa du Amorortu. Bitartean, Falkoko irudiak dituzu hor. Eta behar bada, korner honen ondoren, Jose Maria Amorortu bere lehendabiziko aldaketa egingo du, Bitxor Alkiza kendu du soinetik txandala, eta ikusi egin behar zein ateratzen duen zelaitik, entrenatzailea zuri-gorria. Josu Urrutiak atera du. Raiokoek urrundu dute arriskua eta gero Estibanizek falta egin dio Guillermeri. Julen Guerreroaren ordez zelairatuko du Bitxor Alkiza Jose Maria Amorortu. Ez da gaurko hau Guerreroren partidik onena izan ez da antik ere. Garitan hori utzi dio Pezokoa eta badoa Portugaletekoa. Txaloak berarentzat. Alkiza bere ordez zelairatzen den unean. Arojak Alkazarri. Ekiel Castillo orain. Garitano berarekin. Jokos Campo, ez Campora, baloia Campora. Joan zaie, Raio Vallecanokoei. Alkazarrek joduenerako, marra gainditu dut baloia. Alboko sakea. Zuri-gorrien. Arrazabalek, Valentziari. 16 minutu falta dira, partidu amaitzeko. Atletikek bat, Raio Vallecanok bat. Joseba Etxeberria, baloi horren atzetik. Wilfredek bolea, nola edo ala, ez du askori falta izan. Joseba Etxeberriari baloi emateko ere, baina azkenean suerte izan du. Zibari, Alkiza. Carlos García. Carlos Garcíak Etxeberriarekin jokatu du. Kuko Ziganda baloi eskearean. Bataren erdiraketa eta besteren movimentua guztiz kontrakoa. Etxeberriak punto batetik besteraino bota du baloia eta Zigandak ordea lehenengo zutoineran egin du movimentua. Ikur dezagun Valladoliden beste berriren bat daukagun. Hirugarren gola bai, Valladolidek hirugarren gola sartu du eta kantatu den mutilek ez dute promozioa jokatuko. Quevedok egin du gola hortze daukazue irudietan, falta jautiketa horretan. 3 eta huts beraz, markagailuan, 31. minutua, bigarren zatian. Zorrilla berrian, luego Zorrillan, Valladolidek 3, Peternatxek 2 eta 1 Quevedok, Betisek huts. Momentu honetan, Valladolid promoziotik libre egongo litzatek. San Mamesera goaz berri bere, Pedro Mari. San Mamesen, gauzak lehenko moduan. Onesimok, Bitxor Alkizari falta egin dio, gainontean, ez dago hemen ezerra ipagarri. Andrinua. Larrazabal. Larrazabal empatea. Ziganda eta Martín González baloi horren bila. Nafarra nagusitu da, falta eta txartela egongo da Martín González. Martín González entre txartela 31. minutu. Ez dauka protestatzeko arrazoirik, Alkazarrek ere ez, eta horregatik bientzat txartela. Tentsio handiko azken minutuak izango dira ez zalantzari gabe, Pedro Mari. Bai. Berdinketak ez dio Raiori balio, beste emaitza batzuk zeintzutidan kontutan hartuta, Atletikentzan nahikoa da, baina banaikako emaitza honi eusten saiatzea arrisku handikoa. Ander Garitanok jaurtiko du falta. Are barruan Atletikeko 4 gizon. Hortzedoa, buruz urrundu dute. Raiokoek, Bitxor Alkizari, Akinok kendu dio baloia, Akinoren jokaldia,
baina pasean ez du asmatu, Arrazabalek moztu du, Carlos García orain, Alkiza Garitan hori, Garitano bezak izan egin, oso ondo, Joseba Etxeberria ez dago jokoz kanpo, Joseba Etxeberria bentzat berriro aukera, Ziganda erdian, eta Zigandak bigarrena sartu du 32. minutuan. Jokaldi oso ona. Carlos García gainera, jokoz kanpo ez sartzeko, kontrako movimentua egin du, Joseba Etxeberria jokoz kanpo ez zegoen, eta lehenengoaren moduko gola izan da. Hortze duzue, Joseba Etxeberria jabetu da baloiaz, orain honetan, garbiago ikusi dugu jokaldia, ez dut uste jokoz kanpo zegoenik, eta Ziganda behintzat inondik inora ere. Gure aurrean izan da jokaldia Pedro Mari, eta nik uste dut galanta izan duela Rayo Vallecanoko defentsak, jokaldi horretan oso ondo ikusi du Etxeberriaren desmarkea Ander Garitanok eta primeran pasatu dio baloia. Hirugarrenaren bila joan behar dute orain Atletikekoek, Garitanoren pasea eskuinaldera, Carlos García katzeran, hortze dago Alkiza lurrera hori da, Ezequiel Castillo bera baino indartzuago, Karanka ez dut alarri, baina azkenean pasea Zigandari eman dio, hau bai jokoz kanpo, hau bai, nabarmen, atzelariak baino 3 metro aurreago zegoen. Hortzi duzu. Akin hori aurre hartu dio buruz. Karanka. Rayo erazoak. Onesimo Guillermerekin jokatu du. Juko Zigandaren sarrera, falta. Areatik urruti zamar dago baloia, baina hortik Akinok jaurtitzen badaki. Zigandak eginiko falta, inor talantarik ez izateko moduko. Akinok ziurrazko, zuzenean jaurtiko du. Ordoa, Akinok jaurtiketa, ezian jodu baloiak. Etxeberriari etorri zaio. De Quintanak ikutu, berriro ere De Quintanari. Baloia, honek eskuinaldean, Alcázar, bota dutenetik, leku hori betetzen ari da. Guillermeren pasea ez da batera hona izan. Etxeberriak jokatu nahi izan du. Jokoz kanpo dago Etxeberria, orain bai. Estibariz ez da konturatu, Elgoi Bartarra ere ez baitu atzelariak non dauden begiratu. Ezequiel Castillo. 10 minutu partidu amaitzeko Zamamezen. Errepikaldian, nabarmen ikusi da, jokoz kanpo zegoela. Ander Garitano girriz egin du. Kontrerazon Onesimo hori baloia kendu egin diote Zurigorria. Josu Urrutia. Gune honetan, Atletico Madrid eta Albaceteren arteko partidua 38. minutua beterenean. 2-0 emaitzakin da sekulako festa Vicente Calderonen Manzanarezen, bigarren zatian ezer guzti gertatu da orain artean, baina Tomasi, kapitain klasikoari, kapitain veteranoari Antitzek bera aukeratzea eman izan dio, eta horregatik ipini du jokuan azken minutu hauetan gozadezan, Tomasek ere gozadezan sekulako festa. Vicente Calderonen 37. minutuan, Simeonek eta Kiko egin dituzte golak, Atletico Madrid txapeldun izango da, berriro ere San Mamesera, Pedro Mari. San Mamesen berriro ere Atletiki jokaldi polita egin du lehentxoago eskuinaldetik, Joseba Etxeberria gerriratu du, hortxe duzu errepikaldia, eta Kuko Zigandak behartuta errematatu du. Bere bolea ez da txarra izan, ezin zuen askoz gehiago egin. Bitxor Alkizak aldendu du orain baloia areatik. Atletikeko gizon guztiak etengabe ari dira lanean.
izerdi asko botatzen ari baitira partidua horrela ateratzeko. ¡Se puede tocar! Eritxo Alkizari amorrontuk esan diona oso garbia izan da. Baloia jokatu egin behar dela, ez dela horremesteko bildurrik eta prisarik izan behar, inguru hortatik baloia urruntzeko. Onesimoren jokaldia, baina erdirak eta horrek ez du Valentziaren katarriztu. Hogeita 18. minutua betetzea, Joseba Etxeberria. Josu Urrutia, Eri Horriak, emaitza honekin, konforme daude, gustora. Carlos García, ere barnekaldia ondo oztopatu dute Raioko. Martín González, Wilfred, Baroja orain, Ezequiel Castillo, Onesimoren pasea, Akinok baloia jo du buruz, baina baloi hori joan den inguruan ez egoen ingar. Estibari, Carlos García, Alquiza, Garrido Durangarra, Josu Urrutia, continúa, Estibari. Baduleko aurrean egiteko, fizikoki indartu dago oraindik. Joseba Etxeberria entzat baloia. Behin eta berriz jokaldi berbera egiten ari dira Zurigorria. Joseba Etxeberria erdiratu, Wilfred da nagusia. Guillerme, Larrazabalen falta ikusi gorre paia. Oso ondo engainatu du edozi modutan. Brasildarrak, Aitor Larrazabal. Falta egon dena. Bigarren aldaketa, Raio Vallecano. Calderón zelairatuko du. Zambrano jaunak eta Barlanen orde zein zuzen ere. Dicho Alquiza jabetu da baloia. Orain Jokoz kanpo gelditu da Ziganda eta Valladolizen beste golen bat daukagu kasu honetan, kanpoko taldeak sartuta ez da horrela? Halaxe da bai, Betisek sartu du gola, pentsa mindik aurtitako baloia den, oso urrunetik Sánchez Jarak sartu du 3-1 gol hori, Osasunan egon, Batzan ere egon zen, eta orain Betisen dauen mutileak, baina Balaontzek dagoeneko 3 egin ditu, Peternatzek 2, Quevedok 1, Valladoliden une honetan, Valladolidek 3, Betisek 1, San Mamesera bueltan berriz ere. Gureazin koneziotik hemen ez da esertziore gertatu. Ander Garitano, Víctor Alquiza. Alquiza, Garitano hori berriro. Neriotarrak balea lapikora, hor Wilfredek ez du zailtasun. 40 minutu, 5 baino ez partidu amaitzeko. Atletikek ez du promoziori jokatu beharko, berdinketaren aiko baita. Baloia berriro ere lurrean geldi izan gabe atera du Onesimok oraingo honetan, epaileak ez du. Eta falta area ertzean Karankak Akin hori eginiko. Akinok berak jaurtitzeko ez da tokitzan. Jokaldi honi etekinik ateratzen dion Raio Vallecano. Berdinketa berdinketeke nahikoa izango Raio promozioa ebitatzeko. Jaurtik eta indartu egin du Calderonek eta kornerra joan da baloia Atletikeko jokalarien batengan jo ostea. Eta azken minutu hauetan bigarren aldaketa egingo du Jose Maria Morrortuk, Jon Andoni Goikoetxea zelairatuko du, ikusekin behar zainin ordez, baina badirudik Carlos García ordez izan daiteke da, orain arriskua Zurigorrien artean eta kontrarazorako aukera orain. Joseba Etxeberriak pasean kale egin du,
hor Martin González hartu bere burua. Alcázarreko Wilfred izan dio, nigeriarrak berriro Martin Gonzálezi, eta zurigorrien alegina ezerezean egin. Este da Calderón. Onésimo. Ezequiel Castillo. Onésimo, Larrazabal en falta, Txartela. Larrazabal en Txartela. Larrazabalentzat Txartela eta berehala egingo du aldaketa Jose Maria Morortuk eta seguruenik Ander Garitanoren ordez. Andrinua, bere urrunketak taldekide baten galio du. Ezequiel Castillo, Aranka sartu du berean kapitan. Joseba Etxeberria etorri zaio baloia. Etxeberria eta Ziganda aurrekalde hortan. Zigandaren zapasea, ez dago jokoz kanpoko posiziorik. Ziganda aurrera, hirugarrena egin dezake, Ortzedoa, barrura! Hirugarrena Zigandak, berrogeita hirugarren minutuan, hirugarrena Zigandak. Benetan, gau hau ez du behingoan ahaztuko Kuko Zigandak. Hemen ez dago titulori jokoan, baina bai partidu garrantzitsua. Eta Zigandak 3 gol sartu ditu. Aurreko biak oso errezak ziren, hau ez horren beste. Eta gainera esan behar da, azken egunotan zurrumurroa zabaldu direla, Kuko Ziganda salgai ote dagoen, Urzaizen ordez trukean sartuko ote duen Atletikek, baina 3 gol hauekin agian norbaitek bestelakoren bat, bestelako gauzaren bat zentzatu dezake. 3-1, 43. minutu. Hola, ezen baten errezo. Lehenengo Wilfred gainditu du, lehenengo atzerari hori. Gero, Wilfred, ia angulurik gabe gainditu da Nafarra, baina astiro, leun, zare barruan ipini du baloia, eta hori da balio duena. Aldaketa, Ander Garitanoren ordez, Goikotxe. Aipatu egin behar Pedro Mari, Kuko Zigandaren bederatzigarren gola dela aurtengo denboraldian beraz, Herrerorekin batera, aurtengo ligan, Atletiken aldetik gol gehien lortu duen jokalaria. Bena den oso gutxi jokatu du Nafarrak, hori ere kontutan hartzeko. Batez Stepanovitzekin, gehienetan aulkian izan zen Jose Angel Zigan. Alkizak oso ondo Goikotxeari. Ere oizko lekuan dago, eskuinaldean Goikotxea, honen erdiraketa ez da batero nahi. Berrogeita 5 minutua pasatu da, 3-1. Atletik nagusi. Eta orain bai, lasaitasuna eta poza jendearen arte. Alcázar. Onésimo. Onésimoren pase hori, Karankaren hanketaren iritsia. Goikotxea. Goikotxeak sekulako hutsa egin du. Baroja. Josu Urrutia gurutatu dago. Ortega Lekitiarra, pasea sakonean, Etxeberriaren zat, laugarren egin egiteke jokaldi honetan. Etxeberria ez da ondo egin, nekatuta dago, baloia hanketan korapilatu egin zaio, eta ezerezean gelditu da jokaldi. Guillermo, ez dago askoz gehiago luzatzeko arrazoirik. Oraintxe bertan partidaren amaiera, 46 minutu terdiko iraukena izan du. Bigarren zati honek, Atletikek 3. Raio Vallecano 1, Raio Albaceterekin batera promozioa jokatuko du. Bihar bertan jakingo dugu nola gurutzatuko diren promozioko partiduak. Orain Calderonen egongo da jaia,